Proiektuak ingo ditugu. Baina, proiektuak beteko ditugu txitsirioa, zizia zerba eta kurriarekin. Hori, nabean sartuta eta gero entxalada batekin oso plater ona izango du. Zatai baten jarriko dugu olioa virgenez tronilloa. Eta hor, botako dugu baratxuria. Frigitzen utziko dugu, erregosten pixkat. Kolore hartu gabe. Horaxe. Orduan. Horain gehituko ditugu txitsirioak. Salteatuko dugu momentu txobat. Eta zapalduko dugu. Horro de rebosten, baino zapalduko dugu. Horro, zondo. Ez dugu gehiagi zapalduko, Bai, batitan behatzeko. Bai, esan duke ja, hola, ondo dagoela. Hola, xe. Bueno. Erregosten ari da. Ordu ingo guna da, gehituko dugu zia zerroa. Asko dela emateu, baina bere ala jetxiko da, oza, ez zertan gatuko da. Eta dutziko dugu hemen erregosten, ba, hiru lau minutu. Dugu ja, saltea duta, orduan, behituko dugu perrexila, graz pixkat, eta kurria. Erregosiko dugu pare bat minutxu, eta hozten utziko dugu rollitoak eitzeko. Oso garrantzitsua da lehorra behatzia. Horrela pasta zaigu guztiko eta orduan ez da ondatuko. Bueno, hemen dugu filopasta. Orduan, hemen botako dugu olio pixka. Eta, horrekin zabatuko dugu pixka. Eta behin, moztuko dugu. Goian. Eta orain. Eta hemen, hola, horrela teko dugu, zei batuta. Ba, hemen daukagu rollito batez, ba, hemen, hola. Bilduko dugu, hola xe, eta orain, ba, rollito bat, egingo dugu, goruntz, eta bat dugu rollitoa. Hora ingo ditugu, ba, rollito guztia.
Eta hemen dezue gaurko platera.